Eta buruko kalkuluarekin egunero erabiltzen dugu, bai deskonposak egiteko, bai eragiketak egiteko. Adibidez, nik esango dit zenbaki bat, 198. Bale, garbitu eta orain buruko kalkula egingo dugu. Buelta eman, betiko moduan, bale. 2 gehi 5 gehi 3. Bale, oso ondo. Eta ikusteko beste gauzatxo bat hau daukate. Biderketekin hasi gara, baina oraindik hau ez dugu erabili.